presoek egin beharreko bidea egin behar dutela, eta argi esan egin behar dutela zer egin duten eta zer nahi duten, eta zentzu horretan sortutako min injustuaren aurrean egin beharreko aitormena gakoa da. Eta hortik aurrera beste batzuk lan isilean egin beharko dugu, honetaz egin ditugun planteamentuak areagotzen, Espainiako gobernuarekin batera, adostasun bat bilatuz, eta beti ere pentsatu zazuk lehenengo galdera planteatzen zenduena. Zein da helburua? Helburua baldin bada etaren amaierarena, bai, baina aldi berean presoek dituzten onurak helburu baten abian jartzea, hau da bergizartearetzen ariketa hori egin ahal izatearea, horretarako ere lan asko egin beharko dugu presoak eta biktimen artean, egia eta justizia eta oroimena eta guzti hori landuz, eta baita biktimen jasan egindako kaltea ere nolabait ere konpondu egin ahal izateko.